zen. Eta argazkizalea da gure ondorengo gonbidatua ere, Aitziber Salinas, kaixo egunon. Kaixo egunon. Zuk dakartzu, gonbidatua beti bezala Eusko Ikaskuntzatik, zer moduzu da ongi? Oso ondo primeran. Ezta? Argazkiak ateratzen ere bai, ezta? Guari jo gara, aldugun neurria meintzat. Baina askotan asko pentsatu gabe egindako argazkiak? Bai, ezakit desberdinak ote diren, esango digu, ez? Bota egiten ditugu, baina gero begira jarri eta interpretatzarena orain Ainara de Miguelekin hitz egingo dugu. Kaixo Ainara, egunon? Egunon. Eta mila esker, gure ideiari erantzuteagatik. Zuei, deitzeagatik. Getxo foto aipatu dugu, segurazki izango duzu aditzera, eta bisita ere egingo zenuen noiz edo noizara, ez? Bai, bueno, asmoa badaukat. Aurten ere bai? Bai. Badaukazu asmoa. Bueno, horra aipatzen zigun, hain zuzen ere, bertako zuzendariak, Jokin Aspuruk, badirela, ez, gogoz egiten diren argazkiak eta ez hain gogoz egiten direnak. Eta horrelako bat izan da aste honetan argazki izarretako bat, Ainara. Hain zuzen ere aur txiki sirio horrena, Turkiako hondartzan hilik ikusi dugun aur txiki horrena munduari, unibertsoari buelta eman diona, simbolo bihurtu dena, ezta? Migranten krisi honetan. Eta zu argazki interpretatzailea zarenez, edo argazkiak interpretatzen dituzunez, seguru argazki horrek ere ekarri dizula zer pentsatua. Bai, argazkia horretan egon naiz pentsatzen egun hauetan, egia da. Batez ere pentsatu, ez dakit oso argazki boteretsua da, ez? Oso magikoa esan behar da. Eta pentsatzen nahi ez nondik datorkio argazki honi bere boterea. Eta, bueno, ez dakit, analiziakin hasita pentsatu dut agian proportzioetan dagoela magia hori, ez? Argazkian, ez dakit, zaila da irratian argazki eta hitz egitea, jendeak ezin ditu ikusi, baina uste dut denok buruan daukagula. Ikusi dugu, bai. Orduan, nik uste dut, hori argazki honetan gertatzen dela irudikatutako umearen txikitasuna eta itsasoaren handitasunarekin parekatzean, horrek tentsio handia sortzen duela, ez? Eta aldi berean, umearen txikitasuna ikusi eta gizakion txikitasunaz, gure ezgaitasunaz konturatzen garela ere. Ez dakit hori den, baina argazkiak sortu duen gertutasun emozionala paregabea izan da. Ez dakit, argazkia identifikazioa sentiarazteko gai izan da, eta nik uste dut ikuslek bere umeak ikusi dituztela, umetxo siriar horren lekuan, eta batean siriarren gandik gertuago sentitu garela, ez? Ez dakit hori izan den, baina, egia da hori jakin bagenekien gerraren erruz siriar asko dena galdu zutela, eta egun batetik bestera gainera, ez? Hori bagenekien ere bere etxeetatik ihes egin behar zutela, bombak saiesteko, baina orain ez dakit, irudia ikusi orduko azten gara pentsatzen. Zerbait egin behar da, zerbait egin behar dugu. Europarrok beso zabalik hartu beharko genituzke inork nahi ez dituen Siriako errefusiatu horiek. Europa batasunak esku hartu beharko zuen, ez? Hori guztia pentsatzen dugu argazkia ikusi ondoren, baino han Sirian zegoen gatazkaren berri geneukan. Arraroa da. Ainara, esaten duzu askotan argazkiek esan eta ezkutatu ere egiten dutela. Ezakite argazki horrek ere gauza asko alde batera uzten dituen, milaka eta milaka pertsona, edo ekarri egiten dituen, era berean. Bai, asuntu hori nahiko zaila da. Normalean trukatuta ez badaude, argazkiek ez dute gezurrik esaten. Normalean, ez? Trukatuta badaude beste historio bada, horretaz ez gara ari orain. Baino, naiz eta gezurra ez esan, egia da argazki batek ezin duela guztia esan. Hori ezinezkoa da. Orduan, argazki hau bezala ez, normalean onak badira, funtzionatzen badute, simbolo bezala, ikur bezala funtzionatzen dute ez dakit. Eta kasu honetan metafora handi bada argazkia. Bai, gezurra esan gabe, iradoki egiten dute ez, garbi esan gabe. Hori da, bai. Sugeritu, ez da? Ordezkapen funtzioa betetzen dute ez, ume txiki hori Siria osoa da orain. Bai. Baina hori onak diren argazkiak. Bai, hori egiteko kapazak dira. Eta, kasu honetan hori gertatu da, ez? Argazkia simbolo bihurtu dela, eta ez dakit hori gertatu zen ere, Amerikako depresioan, ez? Hori, 29aren kraka edo porrotorren ondorioz, nola
nola estatu batuetan, ez? Farm Security Administration delakoak argazkilari ospetsuei eginarazi zizkien argazkiak, ez? Adibidez, buruan daukat orain Migrant Mother, Dorotea Lantzen argazki famatu hori, ez dakit ere entzuleak buruan daukan argazki hau da, ikusten da, irudian ama bat ikusten da, ez? Behar baino lehenago atxatutako emakumea, eta bi seme alabe inguratuta dago, haurtzo bat besoan duelarik. Ez dakit ondo entzuten den, ez? Bai. Baina hori, denak ama eta alaba, seme alabek arropa zatarrak dara matzate, eta amaren aurpegian ardura eta etxipena baina ez ikusten, ez? Eta argazki hori simbolo bezala funtzionatu zuen ere, ez? Identifikatua sentitzen zara ikusi orduko, ez? Bai, hori da. Eta nork egiten dituen argazkiak ere baldintzatuko du zer ikusten dugun, ez da? Noski. Argazkilariak. Bai. Argazkilariaren begirada da guk ikusten duguna. Ez da, guk argazki bat ikustean pentsatzen dugu gure begiekin ikusten dugula, ez? Ez. Guk ez dugu argazkia gure begiekin ikusten baizik eta aldez aurretik aurrean zegoen argazkilariaren begietatik ikusten dugula. Zugainara, haren begirada ikusten dugu. Argazki historikoak aztertu izan dituzu, zaharrak, kajoietan gordeta zeudenak, artxiboetan eta ari jozara ikertzen. Trebinuko argazkiak bilduz liburu bat egin ere bai, ezta? Bai. 1900 eta 1975 bitarteko argazkiak bilduz, El tiempo detenido izeneko liburua, ezta? Bai. Eta hor, ez dakit ondorio nabarmenik atera izan duzu, zer erakutsi nahi dugu gure argazkiekin, edo zer erakutsi nahi zuten garaiko argazkilariek? Bueno, argazkiaren balioa ere asko aldatu da, ez? Hau da, Trebinoko argazki horiek egin zirenean, argazkia gauza bitzi bat zan, gauza arraroa, ez? Gauza baliotsua. Gaur egun, hori ez da gertatzen, produktu arrunta bihurtu da argazkia. Gure eguneroko bizitza dokumentatzen dugu, ia ez dakit minuturo, ez? Baina hori ez da, etzen gertatzen lehen, ez dakit orain dela 75 urte nekazari batek bat edo bi argazki egingo zituen bere bizitza osoan. Eskolakoa eta eskontzakoa, eta ja. Igual tartean jaunartzekoa edola. Bai, jaunartzekoa eta justo, Horregatik, gaur egun dana ez, gaur egun argazki asko ateatzen ditugu, baino badira tabuak diren gaiak, adibidez, ez dakit, gure familiako argazki albumari begiratzen badiogu, ez? Momentu zoriontzuenak daude hor, dotore jartzen garen abagune hoiek, bataioak, jaunartzeak, eskontzak, urtebetetzeak, ez? Momentu baikorrak, ez? Bai, oporrak, bidaiak, hori buruz ere hitz egin duzu, ez? Bai. Umeen jaiotza milak argazkiekin irudikatzen dugu, baino maite ditugunen heriotzak edo gaixotasunak, gauza horiek ez ditugu irudikatzen, naiz eta kamarak horri izan. Esan nahi duzu ez direla, inbeste aldatu gure albunak? Esan nahi dudana da, oraindik ere badirela gaiak tabuak direnak, eta irudikatu ezin direnak. Irudikatu daitezke, baino ez ditugu irudikatzen. Adibidez, hori ez, nik ume bat izaten dut, eta argazki, pilo bat ateratzen ditut. Nire familiako norbait hiltzen ari da, eta ez noa bere ohera argazkiak ateratzera. Oraindik ez. Edo albumean ez ditut argazki jarriko. Ez dudalako momentu bai, ez? Momentu triste hori inmortalizatuta gelditzerik nahi, ez? Hori da. Pentsatzen dugula originala garela, baina azkenean, ez da? Badaukagula irudi bat emateko beharra, edo zerbait erakutsi eta zerbait ezkutatzeko... ez dakit, ez azkenean hori guk orde nahi ditugunak dira momentu zoriontzu horiek, eta besteak ahaztu nahi ditugu. Ahaztu nahi baituzu zertarako irudikatu. Argazkiak beti bete izan du funtzio hori, ez? Hori zerbait gordetzearena. Horregatik, aspaldi, hilako umeak ere, haiei ere argazkiak ateratzen zizkieten. Umea hiltzen zitzaizun, eta ume horren argazkirik etzen eukan. Orduan, hil ondoren argazkilariari deitzen zenion eta argazki ateatzen zenion ume horren memoria gordetzeko. Eta bada tradizio bat hildakoekin argazkiak ateratzen zituena, ez da? Karo, horregatik.
etzen eukalako hildako horren argazkia bizirik zegoenean. Asko zere gutxiago egiten zirela. Claro, claro. 11:34 minutu dira, errepidetan ez dago momentu zinolako arazorik, foruzaingoak eta segurtasun sailak esan digutenez, eta guk Ainara da Miguelekin jarraituko dugu, Eusko Ikaskuntzako kidea bira, Euskal Herriko Unibertsitatean ikusentzuneko irakaslea, Aitziber Salinasek ekarri digu, gonbidatu, eta argazkien interpretazioaz, eta berak esaten duen bezala Aitziber, argazkia izan beharrean testuaren osagarri, bere kasuan alderantziz da. Argazki bat hartzen du, eta argazki horrek osatzen du berak emandako testua, ez? Gutxi gora bera, ez? Ainara? Bai. Zuretzako argazkia osagarri bada? Testua da. Argazkia testua da. Dana da testua, ez dakit. Hori azaltzeko ordu bat beharko nuke. Ez daukagu, sentitzen dut. Baina argazkia bera ere testu bada, eta irakurri daiteke testu bat bezala. Adibidez, eta lehen aipatu dugun liburu horretan, Trebiñun 1975 bildutako argazki horietan, argazki mordoa izango dira noski, hor badaude balen esan duguna, ez? Jaiotzako argazkiak, jaunartzekoak, ezkontzetakoak eta horrelakoak, ez? Hor, nola interpretatzen dituzu? Argazki horietan zeri erreparatzen diozuzuk zure interpretazio egiteko garaian? Et ze generoaren aldetik ere begiratzen diezu? Bai, bueno, oso galdera ona da eta erantzun luzea eskatzen duena ere, baina saiatuko naiz laburtzen. Lehenengo, generoa oso kontzeptu polemikoa da generoa, Naiz eta ikuslearentzat baliogarria izan, gertaiteke irudi batek genero bat, baino gehiagotan parte hartzea. Adibidez, erretratua, genero klasikoak lau dira, Erretratua, biluzia, paisaia eta bodegoia. Baino gero argazkiaren munduan badaude prentza argazkia, argazki soziala, gero argazkia, ez dakit arkitektura argazkia, modakoa, argazki publizitarioa. Eta, karo, publizitate argazki bat erretratu bat izan daiteke, edo biluzi bat. Orduan... Nahastu egiten dira pixkat, ez? Generoak nahastu egiten dira, eta mundu akademikoan orain genero eta hitz egitea pixkat arriskutsua da. Horregatik, generoa, ni horretan, ez naiz hainbeste fijatzen, ez? Lehenengo argazki bat ikustean osagai formaletan fijatzen ez. Hasiera baten puntua, lerroak, planoak, eskala, kamararen angulazioa, irudiaren zehaztasuna, argiztapena, hori da elementu funtsezkoa da, argiztapena. Oso adierazgarria da, oso simbolikoa. Kontrastea, koloreak, eta gero osagai formal guzti horiek nola erlazionatzen diren haien artean. Lerro puntu eta hoiek haien artean erlazionatzen dira irudiaren barne egitura osatuz. Eta gero irudiaren barne egitura hori begiratu behar da, ikuspuntua, erritmoa, tentsioa, proportzioa, gauza hoiek. Pertsonaien posea ere, Ainara, baina begiratzen dut. Kontu tekniko hori ez gain ere, ematen diozu ikuspegi historiko bat, ikusten duzu zein desberdin agertzen zaizkigun emakumeak, gizonak, haurrak, boteretsuak, pobreak. Bai. Azkenean, nola esan, edozein irudiaren atzean, edozein irudiaren aurrean, hobeto, begirada bat dago, ez? Ideologia implizitu bat, mundua ikusteko era bat. Eta osagai teknikoago horiek ikusi edo morfologiko horiek ikusi ondoren, ideologia implizitu horretan fijatu behar zara. Orduan, nik uste dut, analiziaren ondoren interpretazioa datorrela, ez? Eta interpretazioa komplikatuagoa dagoela. Komplikatuagoa dela barkatu. Subjetiboagoa ere ez? Ez litzateke subjetiboa izan behar, baino bada, ni subjetoa naizelako, ez? Jendeak esaten du, jende, ez dakit, badago interpretazio soinosoa, argazkilaritzarekin lotuta. Argazkiak mundua irudikatzen dute, ez dute mundua irudikatzen. Argazkiak, erreala denaren parte bat irudikatzen dute. Esan izan duzu... Mosketa lana. Esan izan duzu hipokritak direla argazkiak. Claro, es que, irudia beti da kontinuum temporal eta espazial horren mosketa, Eta mosketa hori hautaketa lana da. Eta hautaketa lan guztiak
kontzienteki edo ez, interesatuak dira. Autorearen interesei erantzuten die. Hau da, bai, mori da. Hautaketak zerbaitengatik egiten dira. Pertsonala da, eta momentu horretan ala ateratzen delako zerbait, ez? Claro. Gainera, adibidez, guk argazki bat ateratzean, ez dugu zergaitik horretan pentsatu behar, ez? Baina pentsatu behar dugu, adibidez, argazkilari profesionalek kontzienteak dira horretaz, eta hautaketak kontzienteak eta askotan interesatuak egiten dituztela. Hori horrela da. Bueno, seguru nago, orain txamaramunen entzuten ari direnek argazkiren bat ateratzen baldin badute, orain arte baino gehiago pentsatuta aterako dutela hurrengoan, hau entzun baldin badute adi, Irudi utzikote dugun, ez da? Irudi utzikote dugun, ta nondik hartuko dugun, noiz eta zer, Azken finean argazkia lekukoa da, ez? Lekuko partziala, beti, lekuko guztiak partzialak dira, eta, batzutan lekuko gogaikarriak ere, ez? Itotako umetxo honen argazkia bezala. Bai. Bueno, Nara de Miguel, eskertzen dizugu oso, zure argazkiak interpretatzeko modu horri buruz hitz egitea, gurekin hemen egotea, asteburu ona izan dezazula eta hurrengo bat arte. Bueno, eskerrik asko zuei. Aitzi Berzuk ere segi asteburuaz disfrutatzen? Berdin. Eta jarraituko dugu, Amaramunean jarraituko dugu, ondorengo ikasturtean ere, ondo izan, aio! Euskadi Irratia.